Barkatu? Ze susto, ama, zer da? Gogoratzen duz aurreko gunean supermerkero zinuen kriston jantzia? Ui, bai, neuk ere jantziko dut, fijo. Beitu, harri bihurtu da. Aizu, dotore zaude. Ta gainera, doaintzagatik eskerrak ematen dizkidate. Ze doaintza? Ta nire jantzia? Erreklamatu, ama, erreklamatu. Hombre, hau ez da horrela geratuko. Baina beitu, ez dituzten. Behar bada, @megatzoios kontu horretako iragarkia etzen fidagarria. Baina putzi soineko hori nahi nuen, eta 20 euroko eskaintza 5 minututan amaitzen zen. Behar bada, ordaintzeko momentuan, ez nuen doaintza egin botoia ikusi eta... Hau zoritzarra. Ez da zoritzarra, trampan erortzea baizik. Sarean ez fidatu, seguru nabigatu eta ezbeharrak saihestu.